Bergarako udalangileen lanustea dela eta Bergarako udalak bertan bera utzi zuen San Martinetako azoka dena den Osirondoko plazan elkartu dira hainbat ekoizle eta denetariko produktu dun postuak aurkitu ditugu bertan. Eguzki gorri bat, odei zintan jaiotzen, itxaso gainetik zeru lainotuan gora. San Martinetako azokan ekoizle batekin eta zuk gaur postua ekarri duzu. Bai, ekarri gara, animau gara azkenian, bai. Hasiera baten eseskotan, etzala azokarik eingo, dana dala. Ekoizle talde batek ala erabakita, hementxe aurkitu zaituztegu gaur. Hori da, eskerrak, porque ja dana gertuta zegoen, eta atzo bertan bera zegoela, gero bat zegoela, azkenian etorrin gara. Etorri zarie, eguraldi ona, Bergararrak irten die kaletara eta zemuduzko harrera. Bueno, ona, goizian fresko onda, baina ja jentia animatzen hasi da. Postuan ikusi dugu danetariko produktuak ekarri dituzuela, zer ekarri duzu zehazki? Bueno, bakarri ditut ogixak, gero osoki batzu prestatzen ditugu, eta bueno, danetik pizkat. Egun honetan, estima hartzen dugu gentiak. Eta ikusi dugu hemen ogixak daukotzuela, gozuak aipatu dituzu, eta handik barazkixak be ekarri dituzuela. Pero barazkixak oin sasoiko gauza da ozena, bai. Zuek bertakoak, etxekoak? Bai, Bergarakoak, Sierta baserrikoak. Zer ekarri duzu gaurkoan? Betiko moduan sasoiko produktuak eta basagarrak, hortuko barazkixak, asa, lombarda, eskarola, piperrak, tomatia eta letxugia ezik, isa beste dana. Isa beste guztia, kolokan egon da azoka, azkenian bertan zauze hainbat ekoizleek ala erabakita, garrantzitsua da, ez? Zuen produktuak kalera ateratzea. Bai, garrantzitsua da, lehenengo sektoria garrantzitsua da, eta kolokan dago betik, eta olako egun polita izan da, eta aukera galdu ez gehitzen bau, pena da. Herriak be, nola edo ala erantzun dago, eta ikusten dugu jende pila badabiela, eguraldi xabe lagun. Bai, herrixak eta giruak bai lagundu dozku, beraz, aurrera, pozik danok. Non elkartzen diren izarrak eta planetak, ez ezaguna zaigun plan bat jarraituta. Ta joango dira musika misterio. Hainbat motatako postuak ikusi eta aurkitu ditugu azokan, zuenak badauko berezitasunetik, zer ekarri duzue gaurkoan Bergarako azokara? Bueno, salmenta mailan nik ez dut ezer ekarri, baina etorri naizena da, jentea ezagutaraztera, estixa ez, esti produktore txiki banez, batez kapritxorako itzen dut, eta bueno, gainerakoa saltzen dut, baina ez jateltzena azokara saltzeko, etxata aileatzen. Ikusten du, zer da eskuan daukotzena? Hau da erakurtian ziar eindako lana, bai, estixa, hau da egoera berezi baten, azokarako sortu duten egoera berezi bat, euneko erakindakoa, eta hemen ikusten duzue, urteko lan guztia, bai, erlien lan guztia. Guk azkenean jutenga erletegira, eta ereke urtean indako lan guztia, zatitxo bat, gure lanan ordainetan, zatitxo bat kendutxe jau. San Martin jaixetako azokan, zuek be, zuen postua jarri duzue? Hori da, hemen garegu odoloste postutan, Burdinola jokei taldetik, gurasua gehienak lanian, eta bai, mentxe, aurten odolostiak emotea tokatzen da. Orduan hemen zauze gurasuak, odolostia egin da, eta Bergara ardana gaur odolostia probauta fango dietxera. Bai, oso odoloste goxua da ere zaten dabe, emon dabe ima zarategiak eta leturiak, urtero arategisek emoten dabeen odolostiak prestauta saltzea tokatzen jaku, eta bai, gustora, nahi da etortzeko jendea, ze ondio behintza badao. Sasau Jai Herrikoien konpartsak urtero legez egitarau zabala antolatu du San Martin jaietarako eta ikusten duzuen nire atzekaldean nola dagoen herri bazkaria 200 pertsonatik gora batu dira mailaren bueltan indarrak hartu eta jaiez gozatzen jarraitzeko. Marraztuko ditugu galdera, erantzuna bekin
plazan. Hementxe Herri Baskariko lehenengo mailan, zuek, ze moduz? Ondo, entxe, herri Baskaixan eta guztua, betigo martxan. Ondo dia, San Martinak. Oso ondo, trepia eta etzen pixkat. Atzo zertan ibili zitzen ba? Atzo, Sose joergan, Ainueko kontzertea ikusi, eta gero Zazpiagaten joergan pixka, eta bai. Eta gaur berriz. Gaur indarrak hartzeko Herri Baskari da. Bai. Baskaltzen harrapa hau zaitxugu, ze moduzkoa dago, Baskaixa? Bueno, ona dago, baina rezakiak ez da oso ondo sartzen. Rezakia, baina gaur ez da ba lehenengo eguna jaixetako. Ez, atzo beurten ginen eta berandu, baina, bueno, gaur berriz. Ze moduz doiaz gaiak? Oso ondo. Zure hotzak ez da berdin ezaten, Bueno, baina, eskargalte hotza. Atzo ibilitakoa orduan. Bai. Eta gaur bixamoneikoa dau. Pixka bai. Binguani zeo zer irabazteko asmonikoa dau. Hombre, gu kompetidores eta tope, irabaztera. Kompetidoraz bai, baina suertia euki behar da binguan, jolazteko. Seguro daukagula, danerak daukau suertia, así que eukiko. Sukaldean plazan. Ze moduz Baskaixa? Ba oso ondo, baina ikuste duzu moduan azkenak ganerako. Danerako azkenak, ze paso da ba? Aztu india guria. Aztu indiezuetak? Bai, gare abin albondi gaizain behin. Batozte, ara, mostu entreviste, goiaz gatera. Esan dugu, guazen grabatzera eta indozu, bat bita hiru beta horrekuekin bera. Por si acaso. Bas, Ondo agertu dira, beti. Zaila da, baina biztigina, bai. Batzutan kosta gutxe jabo etxera eltzia. Ea, ondo. zeiten da apurtxo bat, jaien azkenengo momenturako energiakin aguantetako. Energia ez da bihar, ambientia besteik ez da bihar, nire ustez, jende honakin inguratuta erresa aguantatzea, goizeko zeirakarte, ose? Bai. Igual pizka gehiago. Bai, eta nik ez dakit sekretua zein dan. Erantzuna errekintzak berak nor da bil zaintzen, nor lanean, nor da bilantzan. Gara ikusten Eibar Tenerife, nire ekipua sozio naiz, baina enaiz joni buruara Herri Baskaixa ez galtzeko. Eta hemen hau, Herri Baskaixan disfrutatzen eta... Importantiena Herri Baskari da etortzia. Disfrutatzen eta lagunekin ondo inguratuta, kriston konversazioa, Claro, azkenean gaztiok eta beti gare jaigiruan eta importantia Herri Baskaixak eta olako gauzak itxia, ez? Etorri gara eta esan dugu, esperientzia duna hotzat behar gaola eta maidanak zuri seinala dut. Bai, urte batzu bagoia xaxauen ja parte hartzen eta esperientzia, oingo xaxauko zerrena naiz, así que bai. Xaxauko antolatuta, 200 pertsona inguru batu zari, maian bueltan. Bai, azkenian solta utin dugu eta sarrera danak saldu ditugu, así que oso pozik gare gitxa esan da. Oso pozik, jende pila bat, gazte pila bat. Bai, generazio berri xabe hasi dira gerturatzen, así que ez da seinale txarra bez. Jaiak antolatziak, sekretutxo bat kontau, hau lan apurtxo bat, konfiantzan, eukiko dau, bentajaren bat, Ez, nik uste dana despentaja diela normalian. Jaixa bukatzen denean gelitze salasai eta ja pozik. San Martin jaietan ohikoa izan ohi da Moises Azpiazunen omenez ospatzen den bikote nagusien dantza txapelketa. Aurtengoan 8 bikote gipuzkoarrek hartu dute parte eta ikusten duzue Bergarako plaza jentez lepo bete dela euskal dantzez gozatzeko.
Naiz eta agian favorito ez izan, saioa Julen, zuek izan zarie aurten be txapeldun zorionak. Eskerrik asko. Zer moduz banda? Ondo, gure saioa neko guztien dugu, fizikotik da bastante ondo aguanto du, eta bastante guztera indakoakin. Kamaraz kanpo aipatu dozkuzue, berandu hasi zinetela ez, apurtxo baten txaiatzen, baina heldu zarete eta nola heldu gainera. Bai, egiza da hori, aurten pixka berezia izan dela, lezino bat egon dela tarteko eta pixkat berandu hasi ginala, baina, azkenengo hastian zehoze dugu eta merez izan da, desde luego indakoak, así que, ondo. Aipatu dozue, bai, herriak badauko zerbait ezberdina. Azkenean, plazan izan da jende piloa juntau da, horre jende behitxuta anima guitzen da norbera, nekean ajunitzen dira eta gustora, errexan aurrian dantza itxia. Zera mantentzen da, hainbeste urtez irabazte? Ez dakit, beti esaten dugu urte pila goiaz ez irabazten, baizik eta elkarrekin dantzan, eta supongo gero hori notatzen dela bai holtzan, eta askoz gehiago ez dakit. Bueno, beste sekreturen bate egongo da tartean, eskerrik asko eta ondo pasau jaixak. Bai, eskerrik asko. Eskuan balaz lepo beterik, basamortura ongi etorriak izan zaitezten. Eskorpioi putre da sugeak zuei begira. Zuriek urrea baitan duzue, iratxak egia Balborari sua tiro bakarrez eztan da desertua zeharkatzen. Putre goxeak ezurrekin amets basamortuko hautsa eskuan bala hutsak lurretik, basamortura ongi etorriak izan zarete. Eskorpioi putre da sugeak gorpuei begira. San Martin jaietako domeka arratsaldea giratzeko asmoz Bergarako erraldoiak taldeko kideak kalera irten dira, txistu eta gaita soinu ez lagunduta erraldoiak dantzatzera. Entzun ditxu erraldoia eta korrika etorrega ikustera. Aber zelako ambientia dagoen hemen. Erraldoiak entzun eta berehala korrika-korriak etorri zaria. Bai. Asko gustetan jatzu erraldoiak? Bueno. Zer ba gustetan jatzu horren beste erraldoiak? A ber,
gustau, bueno, baina gustatzen jau bai hemengo ambientea, porque dago jendia eta gero musikia eta orduan, segi ditxun dugu. Musikia, girua eta zuek hori jaixetan ez dozue galtzen. Bueno, hementxe gauz erraldoi taldeko bikidekin, ze moduz doia pasakaia? Ondo. Nik urten zari eta zein izan da apurtxo bat ibilbidea? Lehenengo plazia, gero... Atzeko kalia, hemendik Telefonika, Arisloa, Barrenkala eta Agiro plazara. Eta ze moduz doia guztia? Asko entzaiatzen da hor barruan sartuta dantzatzeko? Bai, bueno, ensaio gutxi baina gero burkatzea zu ikasten. Eta nire esan doztenagatik garrantzitsua da barruan dantza itxia, baina bai ontxe zuek itxen zabitzen lana, ez? Fatia erraldoian onduan laguntzen. Bai. Zerratia hori garrantzitsua. Zatxik, niri ahi ez gero jate distantziak asko mantenu diala eta ez zuboltak ematen altza txoka bestatekin eta orduan zaila esapertzak kaso kontrolatzeko más o menos. Eta injarrasko behar da olako bat hartzeko? Bai. Zer da zehazki gaur egin duzuena? Goizian sesenak ikusi eta oinatzalean erraldoiekin urten. Erraldoiak, uniforma auta ikusten zaitxuztegu, guapo eta kamiseta txuri-txurixakin kalera urten duzu dantzara? Bai, hori da, pixka kaliak alaitzera. Kalak alaitzeko intentzio horrekin, eman duzue buelta bat herritik ziar, ez da? Bai, da hori, ontsen, hemen dantza gara itxen eta gero jagordetzea jongo ba. Gero deskantzatzera. Bai. Erraldoi taldeko veteranuenekin igual zemuz banda kalegiria. Ondo, veteranuena felizin da gute, baina bueno, ondo. Giro ona, jende pilua, da bueno, oin hau bukatu eta dutxa bajo eta tamborra jotea. Tamborra jotera, erraldoekin ibili zarie, atope zabitze. Inoiz baino erraldoi gehiago esango nauke, erraldoi berria baita arteko. Bai, dare, bueno, Simon da madaren estitxu eta taldeko kide batzuk ez da uselako ondo, fizikamente, baina bai, gero eta gehiago eusku eta hogei erraldoitara heldu gara bai. Inoizko danborrarik jendetsuena eta inoizko danborrarik gazteena 900 pertsonatik gora 32 taldetan banatuta. Gu bertara etorri gara San Martinetako azkenengo egun honetan, igande gau honetan, danborrak eman duena ikustera. Hemen helduen danborra, ze moduz danborra? Oso ondo! Eleiz jure ensaio batera bez, baina oso ondo! Entzaiotara agertu barik gaur danborra egunean aurkeztin bida. Hombre, karo baina erreza da. Zure nahi duzuko pixkan. Venga, bat nik. Txarto joten bada ze pasetan da. Ez zebe, porque ez da igartzen, zaratia gaitxik, ez da igartzen. Así que, dozen eko aldo eta morra. Horda zuek ensaia gabe, zemuz bandien San Martinak. Oso ondo, ni bakarriko estiralian urten nintzen, baina oso ondo egisa zan da. Igartzen da hotzian, izkat erraz gauta eta...
hau teknikoki ez da munduko gauzarik errezena. Ondo Orgoian? Oso ondo. Zein da zehazki zure lana? Banderia ondo eruatia eta irribarre bat beti. Bilurrik ez daukotzu saldi gainean fateko? Eroso zoiaz mundu guztia agurtzen. Bai. Ondo bile, eskerrik asko. Eskerrik asko. Hemen txelduen damorran zuek barrilla, kasu honetan. Bai, aurten beto hau jau. Beti nahi dut amorra, baina aurten be barrilla. Zosketa itzen dala. Ze? Zosketa itzen da barrilla kala tamorra. Gu profesionala eta guri barriak emate oskue. Guri honena. Ze etorte zari hona, kuadrilla moduen? Bai. Zeran deitzen da zuen kuadrilla? Txilipot, de txilikriu, honenak. Eta urte asko zoiaz edo prinzipiantia? Ba, 3 urte goiaz eta tope. Txapela buruan eta ibili munduan. Hori da. San Martinak ondo? Ba, oso ondo. Gaur topera, gaur egun honena. Gaur topera ondo bukatzeko. Hori da. Ba, ondo bile, eskerrik asko. Eskerrik asko. Oso ondo. Kasurik itxen aldotzue. Barkatu? Kasu itxen dotzue. Batzutan bai, batzutan ez hain beste. Hemen zure lana hor zein da zehazki. Gu geha ipintza institutokok eta lehenengo aldia da irtetzen geana. Lehenengo aldia da bai. Eta zu zuzendari. Bai, musikako irakaslea naiz ipintzan. Orduan, nahi gauzai. Musikako irakaslea, eta zer, ikasle hauek, suposatzot lagilak. Irakasleak eta gurasoak. Irakasle eta gurasoak. Hori da, bai. Eta aprobatutik gertu. Bueno, bikai. Bikote, nortzuk zarete hemen zuek San Martinetako umeen danborradan, zein pertsonaia? Japoniarrak bezala jantzi zarete eta zein ikastetxetako ikasleak zarete? San Martin Agirre. San Martin Agirrekoak, eta urtero txandaka egokitzen bada ere ikasleak zein paper izango duzuen danborradan, zuek barrika jotzaileak, ezta? Bai. Gogor ari zarete astintzen? Bai. Bueno, zein ikastetxetakoak zarete zuek? Gu Mariaren Lagundia. Mariaren Lagundikoak, ezta? Eta aurten egokitu zaizue zuei,
zein paper egitea hemen danborradan? Japonesak. Japonesak eta zu hemen atzean daukazun talde honen gidaria zara? Bai. Ze moduz, ari dire, hauek danborra jotzen? Bastante ondo da beste. Zure aginduak ondo betetzen dituzte? Bueno, bai, más o menos. Bueno, eta zer moduz ari zara pasatzen zu hemen danborradan? Oso ondo. Oso ondo? Bai. Beraiei galdetuko diegu ia zer moduz ari diren pasatzen, zer moduz doa danborrada? Ondo, perfecto. Ondo. Zenbat entxegu egin dituzue gaurkoan danborrada hau borobila izateko? 7. 7 bakarrik? Bai. Bergarako danborradan dotore jantzita dauden beste protagonista batzuekin ere egin dugu topo eta zuek izan zarete aurtengo danborradan karrosako protagonistak, ezta? Bai. Bueno, nortzu zarete zue? Geixak. Geixak eta guzti daude hemen Bergarako umeen danborradan. Bai. Eta zer moduz ari zarete pasatzen? Ondo, pixkat biharra abujetak segaitzik eserite egon biega. Abujetak, baina zuek ez dituzue danborra jo behar, ez barrikak ezer? Ja, baina pelauniko egotia gero barre itxea denbora ustean eta eskua gola egotia denbora ustean. Orduan, zuek entrenu asko egin behar izan dituzu, ez? Barre nola egin, jentea nola agurtu, eserita egotea, gogorra izan da prestatze lan hori. Ez, guri izan dozkue, igo karrozara eta eseri. Eta hemen auzko gauzak eta ez dozkue hori erabiltzeko. Hori da, eta hori. Sabes mejor que nadie que me fallaste. Sabes a ciencia cierta que me engañaste. Aunque nadie te amará igual que yo. Yo estoy de razones para despreciarte. Y sin embargo quiero que seas feliz. ¿Quién la sabe? Que allá en otro mundo consigue. Onaino Bergarako San Martin jaiek emandakoa, bertan gertatu den guztia zuen etxeetara eramaten saiatu gara, lortu dugulakoan bezarka bat beste bat arte.